Ertzaintzak mendian egin dituen erreskate kopuruak marka guztiak hautsi ditu beste behin. Iaztik 13% egin dute gora erreskate taldeko kideen esku hartzek. Izan ere gero eta gehiago dira GPS-ari jarraituz hil edo biziko egoeratan iristen diren mendizaleak. Azkena Ailuitz mendian izan da, 2 gazte 100 metroko amildegitik gertu harrapatuta gelditu dira. GPS-ari jarraituz iritsi ziren atzo 2 mendizale hauek Ailuitz mendiko arrisku handiko ingurura. 100 metrotik gorako amildegia dute ondoan. Joseba Txurruka da irudian ikusten den erreskatatzailea. Irristatzen baziren estropezu eginez gero, seguro joango zirela 100 metro, 150 metro, maldan bera, arrokartean, eta seguro izango zala larria. Egunerokoan dituzten erreskate mota arriskutsuenetakoa da Ailuitzen ikusitakoa, arkaitzartean izaten diren esku hartzeak. Guretzako gehien bat helikopteroarekin askoz arriskutsuagoak dira, bai pertsonentzako dausen egoera dela eta baita ere guretzako. Eta azken urteetan gora egin dute erreskateek orokorrean, baina zailtasun handikoek batez ere. Gero eta erreskate gehiago dauzkau bai geuk, bai zuhiltzaileak Euskal Herri mailan eta estatu mailan. 176 esku hartze egin du zaintza eta erreskate unitateak urte hasi zenetik. Iaz baino 113 gehiago eta goranzko joerak ez du etenik. Baina ikusten dugu eta nabaritu dugu jendea esperientzia gabekoa edo esperientzia gutxikoa fidatzen dela agian gehiegi teknologia berriei esker. Ibilbidea behar bezala planifikatu behar da eta norberak konpondu ezin dituen arazoen aurrean, kasu honetan bezalaxe, bat bira deitzeak bizitza salbatu dezake.